Egunon eta ongi etorri hause duzue Urubia podcastaren 5. atala. Frantziako azken asteetako giro politikoa aztertuko dugu hilabete hontan. Ipar Euskal Herrian ere eragiten baitigu ezinbestean. Europako hauteskundeen, Frantziako asamblearen desegitearen eta legebiltzarrerako hauteskundeen artean badugu zer ejan. Duela hiru aste, Europako Parlamenturako hauteskundeak izan ziren, eta, Frantzian, Ejen Batasun Nazionala eskuin muturreko alderdia gailendu zen. Hain zuzen, 81 eserlekuetatik, 30 lortu zituen. Ipar Euskal Herrian, ildo berekoak izan dira emaitzak. 118 ejien artean, 82 ejitan aterazen lehen eskuin muturreko taldea. Bestela ejanik, lehen aldikoz eskuin mutuja gailendu da Ipar Euskal Herrian. Justu bozen emaitzak jakin zirelarik, Frantziako presidente Emmanuel Macronek asamblea deseginen zuela iragarri eta legebiltzarreko bozak berriz abian zirela ejan zuen, hiru asteko epea emanik, konstituzioak baimentzen duen epe laburrena hain zuzen. Naiz ez den lehen aldia Europako hauteskundeetan eskuin mutuja aitzinean izatea, sekula ez ziren hainalde handiko emaitzak izan. Zafraldia bildu zuen gehiengo presidentzialak bozen 114,60 besterik ez eskuraturik, Batasun Nazionalak ordea bozen 111,67 bereganatu zituen. Beraz, Frantziako asamblearako hauteskundeak abian dira behiz, azkenak 2022an iragantziren presidentetzakoen ondotik. Frantzian 567 hautes bajuti dira, eta Ipar Euskal Herriak hiru ditu. Laugarrena Baxenabaje, Zuberoa eta Biarnoaren zati batena da, bosgarrena Baionako hirigunea eta Aturrialdeko egiak dira, eta seigarrena Lapurdi kostaldea eta Barnealdea. Legebiltzarrerako hauteskundeak erabakitzen dituzte ondotik legeak idatzi eta bozkatuko dituzten diputatuak. Hautes bajutika. Bestalde, presidenteak hautatzen du lehen ministroa, baina parlamentuaren babesa behar du. 1972an sortu zen Fronte Nazionala, Jean-Marie Le Pen izan zen alderdiaren sortzaileetarik bat, eta bestalde, UAFen SS-en aritutako kideak ere baziren. 2011 arte Jean-Marie Le Pen izan zen burua, bere alaba Marine Le Penek segida hartu arte. Bidean, EFEN Fronte Nazionala, EJEN Batasun Nazionala bilakatu zen, eta gaur egun Jordan Bardela du buru. Ura izan zen, hain zuzen, Europako Parlamenturako bozetarako zerrenda burua. Emeki, eskuin mutujak geroz eta leku gehiago hartu du, baina bereziki azpimarragarria da Macronen agintaldiko bilakaera. 2017an lehendakari bilakatu zenean, 8 eserleku zituen Fronte Nazionalak asamblean. 2022ko hauteskundeetan, behiz, Batasun Nazionalak 88 lortu zituen. Eki hegemundegi belokik behian agertu analisia batean idatzi zuen, asamblea desegitean, Macronek Frantziako konstituzioak baimentzen duen eperik laburrena hautatu du, egitajak hauteslekuetara behiz deitzeko. Apustua argia da, ezkerreko alderdien zatiketa baliatu nahi zuen, itxuraz haiek galduko dituzten eserlekuak bere ganatu eta egun legebiltzarrean eskas duen gehiengo absolutua eskuratzen entseatzeko. Alta, desegitea ikusirik eta eskuin mutujak Europakoetan jaso bozak ikusirik, ezkerrak batzea erabaki zuen azkenean, Fronte Popular Behia izenpean. Barnean badira, PS Alderdi Sozialista, LFI Frantzia Intsumisoa, Ekologistak, PCF Frantziako Alderdi Komunista, NPA Alderdi Antikapitalista Behia, eta beste. EH baik ere akordioa lortu zuen Frantziako ezkerreko indarrekin, lehen aldiz. Hain zuzen, hautagaitza bateratuak aurkeztu dituzte. Laugarren hautes bajutian, Iñaki Etxaniz PSko kidea, ura bera hautes bajuti horretako diputatu izana azken bi urteetan, eta berekin Cecil Zendegen. Bosgarren hautes bajutian Colette Capdevielle, PSko kidea, eta Alain Hiart EH baikoa. Eta, seigarrenean, behiz, Peio Dufo eta Mariegi Urain, horiek biak EH baikoak. Hauteskundean lehen itzulia igandean iragantzen. Aitzineko asteetan, sekulako mobilizazioak antoratu ziren Frantzia osoan gaindi eta Ipar Euskal Herrian ere fasismoari auge egiteko.
Eta, bozkalekuetan ere, agerikoa izan zen mobilizazioa. Orain arte abstentzioa nahiko gora bazen, aldi honetan 166-71 parte hartzea izan da. Baina, mobilizazioa ezen ezkerrekoa bakarrik izan, eta Frantzia osoko emaitzetan, lehen itzulian, Ejen Batasun Nazionala gailendu da, bozen 129-65 lorturik. Fronte Popular Berriak, behiz, 107-89 lortu ditu. Ipar Euskal Herriko iru barrutietan, ordea, Fronte Popular Berria izan da lehen indarra, iru hautes barrutietan. Halere, ala Frantziako Errepublikan nola Ipar Euskal Herrian, Batasun Nazionalak oso emaitzaunak lortu ditu. Iru barrutietatik bitan, laugarrenean eta bosgarrenean, bigarren indarra izan da Jordan Bardelaren buru duen alderdia, eta irugarren tokian geratu da seigarrenean. Elduden igandean izanen da bozen bigarren itzulia. Iru hautagaiko lehiak izanen dira laugarren eta seigarren hautes barrutian. Bosgarrenean behiz, bikoa, Cap de Viel eta Ejen artean. Alde guzietarik fronte bateratura deitzen ari dira hainbat eragile, deus ezpaita oraino erabakia bigarren itzulirako. Hau izan da dena gaurko, Mileske Jurubia podcasta ikusteagatik, espero dugu gustatuko zitzaizuela. Informazio gehiago atxemateko, ez dudatu behiaren webgunera sartzera, eta guk elduden hilabetean behiz ikusiko dugu elkar, beste gai baten inguruan ele egiteko. Anartean ongi izan, eta laste jarte!